Iparraldean etzen deus hemengo idazle eta idazle gaien plaza izateko, zenta hegoaldean publikatzeko izen bat behar da, bestela ez dute konfiantzarik Iparraldeko sortzaileengan, botatu duten epikoa. Muga hori sentitzen duzuzuk? Moztu denentzat hala dela, gu periferia batean gira, periferiatan egoiterat asinatzen gaituzte, ongi gira gure periferietan egia egan, ez ginuke kanbiatu nahi, baina egia da, badela halako muga bat, behar bada mesfidantzaren eta sinesgarritasunaren muga ere dena. Zenta zaila da, irudikatzea bilbotar intelektual batentzat edo donostiar intelektual batentzat, gurea bezalako laborantza herri batean posible dela kultura handi batekilakoa sortzea. Baina gure zeregina da, aintzina joatea, egitea eta hegoaldeko eta iparraldeko sare sozial eta asozialetan parte hartzea.